ebaluazio propioa. Ongi etorri Pelaioenera, bale? Argi izateko, eraikin hau, bai Kalexarren, bai Usurren mailan, bai Gipuzkoan, bai mundun, zabalduko dalako laxe bezala, Pelaioenea. Ez da ez emakumeen etxea, ez da izango ez auzo ekipamendua, ez dira Pelaioenea. Eta zergatikan, azken batean, Pelaioenak beak, eraikin honek beak, bilduko ditulako bi proiektu, bale? Auzo ekipamendua, Belmonte auzo elkarteak ordezkatuko duna, eta emakumeen etxeko proiektuan, bertako talde eraik, bai? Horretarako, lau urte damakizkigu gutxi gora bera, bai? Hasi ginenetik parte hartze prozesu batian, zer nahi genuen hemen egin. Udaletxeak parte hartze prozesu hau dituzun, egitea, hauzotan desentek parte hartu genuen hortan, bilera ezberdinak izan zian, dinamika ezberdinak, initzea eta Kalexartarren auzo ekipamendua. Aurrera eramateko udala partetikan bai beti esan izan da auzoak antolatu egon behar zula eta talde eragile batek egon behar zula. Bestela zaila izango zala pixka bat udalan partetikan ere apustu egitea, ez? Eta horretarako ikusi behar da pixka bat auzo elkartea horregatik hartu zen erabakien 2008 batean hau martxan jartzeko, baina 2008 batean etzan Belmonte auzo elkartea sortu. Belmonte auzo elkartea lehenagoti dator, 2009-tik zehazki. Orduan daude, lehenengo estatutuak, orduan daude, gero aipatuko ditudan, markautako lehenengo helburua. Baina horren aurretikan Kalexar bat existit izan. Eta guk pixka eta hausno hartuz, garbi ikusten dugu, bere sorrera, bere Kalexarren beti funtzionatzeko moduan eragile handi bat, arrazoi handi bat izan dela festa, San Juan. Eta hemen irudikatzen duen pixka bat, puntu garrantzitsu bat edo, gura hausnarketetek eraman gaituzte 2008 urtean bueltan, sortu zalako guraso talde bat, jai batzorde horren bueltan, non hasi zian guraso bezala antolatzen, umen egunak antolatzen, sokadantzak eta bar, hortikan sortu zen 2009an, hona izan jai batzordea, egin naiz, lehenagotik datorren, noski, errespetu guztiak dena, horregatik goen aldik eta dena. 2009 sortu zen, hemengo fruitua atera zen, hemen atopatu dugu 2014ko beste argazki bat, hemen guen seme-alabak geha. Eta hortikan, ja gertatu zen, hortik aurrera junara ikusten genuen zen 2008 batean udalaren eskaera horren bidez ikusten genuen zen auzo elkartein martxan jarri bertzala, baina guk jai batzorde bezala, ja, adin bezala, gazte bezala ikusten genuen jai batzorde utzi nahi genuela, baina guk garbi geneukan auzo elkartea ez ginela gazten auzo elkartea izango, guztiona izan behartzula. Eta guztiona izateko, bai gaztentzako eta bai helduntzako parte hartu behar genuela guztio. Horretarako ditu genduen gaztiek bilera batea, auzo bilera batea, eta bertan erabaki izan martxan jartzea, pixka bat bilera batzuk eta bat, non eraikitzeko gaur egun ezagutzen duen Belmonte auzo elkartea, bale? Baina, garri utzi nahi duguna da Belmonte auzo elkartea ez dara hemen bukatu, hemen berriro martxan jarri izan, eta gaur egungo festek, gutzako garantzia handia dakate, ze hemen egongo dian gazteak etorkizuneko Kalexartarrak ere badia, eta nahi dugu baita ere bere garantzia eman, bere baloria eman, ze, auzoak aurrera jarraitzeko. Eta esan bezala, 2009an sortu zen auzo elkartea eta bertan jarri zian estatututan helburu batzuk. Zertarako Belmonte auzo elkartea, zertarako nahi da auzo elkarte bat. Estatutu hauek, erregistratuta daude, publikoak dira, baina hemen bildu ditut pixka bat ze helburuk jarri zian zehazki hitz gutxitan. Aldi batetikan, biztanleen bizitza kalitateaz arduratzea, Kalexarko biztanleen bizitza kalitateaz arduratzea, belaunaldi ezberdin arteko harremanak, heldu, gazte, kultur ekimenak antolatzea, auzoko identitate historikoa lantzea, horren aitzakiz adibidez izan zen duela urte batzuk egin zen herri bildu antzerkia, arrakastatxua guztiz, kriston esperientzia, integrazio eraztu kanpotik datozten Kalexartar berri horiek, edo eta auzolana, ez? Auzolana da oinarria. Hemen inork ez du irabazten diruik, hemen inork ez da berazten ekonomikoki. Auzolana ez balima dago, Belmonte auzo elkarteak ez du funtzionatzen. Ez da pertsona bat bi edo hiruren lana. Hemen auzoak involukratu behar du.
bestela ez dira gauzak ateratzen. Jakiteko adibidez, arrakastatxo baita ere izan zen hemen gau beltza antolatu zala duela pare bat urte, urrengo urten egin nahi izan zen, baina zan jendea animatu parte hartzea, laguntzea. Orduan auzo elkartekoak erabaki zuten, ez gastatzeko eta ez erretzeko gau beltzoi ez zara egin. Oinarrian ikusten gendulako garrantzitsua zala bizirik jarraitzea eta ez erreta guztia.